Gure gaurko lehenengo gonbidatua, Marian Fernandez dugu, Txintxua Filtzeko ekoizlea, eta Ibaia ekoizleen elkarteko lehendakaria. Kaixo, zer moduz, Marian? Kaixo, egunon. Bueno, badakigu zinemaldian ibilizarela fororen batean, Europa Latinoamerika foroan ibilizara, ze kontatu dizagukezu? Ba, bueno, hemen urtero gu normalian industri aretoan gaude gure lan egiten eta aurten berezikiz Txintxuatik ekarri dugu proiektu berri bat, oraindik oso berria dagola, baina eduki dugu aukera proiektu hori aurkezteko koprodukzio foro honetan. Eta han ibili gea lau egun, iganditik atzo arte, ba koproduktore askorekin bilerak egiten, nazioarteko banatzaileekin eta bueno, ba hori ba proiektua aurkezten eta urrengo pausoa izango da abenduan Buenos Airesera, Argentinara jutia, han beste azoka batea gure proiektuarekin ba, jarraitzeko. Aipatu duzu proiektu, nahiko berde dagoen proiektu bat, eta aurrekoan hemen izan genuen Asier Altuna eta hitz egin zigun Karmele proiektuari buruz. Hori da, zuk aipatzen zenuen proiektua? Hori da, Karmele proiektua da, Karmele da gure proiektua. Oso berde dagoena esaten duanean, nahi dut esan, oraindik gidoia ez dagoela idatzia. Idazten gaude laurain, eta bueno, ja zigea gure partaideak eta biltzen gure inguruan, kasu honetan Bainet ekoiztetxearekin egingo dugu pelikula hau, eta Gaztibeltza iparraldeko ekoiztetxearekin batera ere, eta bueno, baina gelditzen zaigu bide luzea, bi edo hiru urte proiektu hau bukatzeko. Koprodukzioa bilatuko duzuela esaten duzu atzerrian ere bai, ekoizle Latinoamerikako ekoiztetxeren batekin agian? Hori da helburua, proiektu hau rodatzeko Go Ameriketara edo Karibe aldera jun behar gara rodatzea, zatitxo bat behintzat, beste dana hemen Euskal Herrian egingo dugu, eta hortarako hango koproduktore bat bilatzen ari gara. Foro honetan, aipatu dugu ja proiektu batekin joan zaretela, baina bazabiltza beste foro batzutan ere bai, ez da? Bai, justo gaur bertan, gaude hemen kursalean, lau aizetara foroan. Lau aizetara da dokumentalaren foroa, eta Ibaia elkarteak antolatzen du foro bat da, eta gaur ninago beste proiektu batzuk ezagutzen. Bale, ez zarete joan proiektuarekin bezik, eta beste batzuk ezagutzen zaudete. Hori da. Ongi, nolako proiektuak dira bertan aurkezten direnak? Ze tendentzia edo, ze izaten da gehien bat? Ba, gaurko proiektuak dokumentalak dira, ez fikzioak, eta etortzen dira, bueno, 14 proiektu dira, etortzen dira leku desberdinetatik, Brasiletik, Argentinatik, hemen Euskal Herritik ere, Kataluniatik, eta oso proiektu desberdinak. Nik eduki dut aukera gaur goizian, hiru proiektu ezagutu ditu, bat zan transexualaren historia oso berezi bat, beste bat futbolari buruz, baina normalian dira historiak oso kreatibo aldetikan oso histori indartsuak. Potentea dira. Bai. Bueno, bestetik, Marian, sariak jaso eta jaso zabiltza. Zinemaldia hasi aurretik sariak jaso zenuen, orain hemen dantza filmarekin ere bai, eza esaria jaso duzue, horrek, ere emanen du, ez da? Bueno, ba, bai, pozik, bai, pozik nago. Bai, azkenengo saria, zuk esan dezun bezala, ezae saria izan da. Euskal Herriko Zinema Aretoek ematen dutena. Hori da, hori nahi du esan, dantzaren ibilbidea, dantza filmaren ibilbidea, oso interesantia izan dela, eta rekonozimendu hori eukitzea guretzat oso politia da. Aipatu duzu Ibaia aldetik, bueno, lauaizetara foroa ere antolatzen duzuela, Ibaiako lehendakari bezala ere zinemaldian izanen duzu zeregina hemen. Bileraz abiltza, Marian? Bueno, a ber, esan behar dut, Ibaian
talde batia. Ni naiz lehendakaria eta bueno, ba hori bai ardura da, baina talde bat gea eta ni aurten ibili naiz oso sartuta eta oso lanpetuta foroan. Orduan ere Ibaiako lankideak ibilidiak gehien bat bilera hoiek egiten. Zenolako bilerak, ba beste koizleen elkartekin bildu dira, etortzen dira ba Kataluniatik, Andaluziatik, Valentziatik, Madridetik eta hau da aukera oso ona biltzeko ere erakundekin bildu dira, ba IKAko, ez? Madrideko Ministerio, Kultura Ministerioko jendearekin bildu dira, Eusko Jaurlaritzako jendearekin ere, eta bueno, ni aurten, ba delegatu duzu pixka bat besteengan, beste lankideekin, ezta? Bai, lan talde. Galdera bat, Marian, egon zinen aurrekoan Euskal Zinemaren galan? Bai, noski, bai? Han egon nintzen, bai. Entzun zenituen Txepelarak esandakoak? Bai. Zer iritzi daukagu? Bueno, Txepelara oso laguna da. Oso, gu hasi ginenean Txepe antzegon, bai. Eta bere babesa eman zigun. Txepe Ostiralean iritsi zan, Donostia, eta Txepekin bazkaldu nun, Ostiralean, eta hitz egin genuen asko bere diskurtsoari buruz. Eta bazenekien orduan. Ze botako zituen. Txepe da. Ta bai, oso bere lagunak badakigu Txepe nolakoa den, orduan ba netako basan oso genuinoa, ez? Oso bera, oso bere bai, bere ibilbidea, bere diskurtsoa, bere konpromisua, ba hor konpromisua da gehien aipatzen aldugu nitza, ezta, bai. Bai. Bestalde, Euskal Zinemaren egoera nola ikusten duzu, Marian? Bueno, ba, ikusten dut hemen gaudela. Hemen gaudela, bai. Lan egiten. Bai. Eta erronka berriak bilatzen eta bildur barik ba, aurrera juten. Eta hori da egin behar deuna. Ba daude gauza asko lan egiteko eta borroka egiteko ba jarraitu behar dugu lan oski, baina bueno, goguakin gaude, bai. Eta bestalde, esan dizkiazu zuk zeregin desente dituzula zinemaldian, baina badaukazu tarterik gero ere aparte zure aixian zinemaz gozatzeko? Bai, bilatzen duzu tartea. Bai, egunero arrapatzen dut, bai, momentu batian edo bestian, pelikula bat, edo goizeko 8:00 emanaldi bat, edo gaueko 10:00 bat, baina bai, egunero zehose ikusten dut, eta espero dut bihar bat baino gehiago. Beira, doble. Bai, bihar ja pixkan lasaiago egon naizelako. Marian, mila esker gurean izategatik, Zurriolako butakan tartetxo bat hartzeagatik, eta zorterik onena. Zuei, mila esker.